Abisuak nahieran autobabeserako informazio tresna berria da, eta horri esker nahi duenak doainik jaso alditu posta elektronikoaren bidez, muturreko meteorologia fenomenoen inguruan segurtasun zailak ematen dituen abisuak. Abisu horia, alerta laranja, alarma gorria jaso alizateko, egin behar dena oso erraza da. Nahikoa da, SOS Deiak edo Euskalmeteko web horrian sartzea, abisuak nahieran atalean klikatzea, eta ondoren alta ematea. Alta emateko gure helbide elektronikoa eta pasahitza sartu behar ditugu, jarraian gure interesekoak diren meteorologia fenomenoak hautatuko ditugu. Haizea, elurra, itsasoa, temperatura altuak, izotza, euria, eta azkenik nahi ditugun eremu geografikoak ere hautatu behar ditugu. Bi aldagai mota horien hautaketa ez da behin betikoa abisuak nahieran aplikazioan, hasieran hautatutako fenomeno motak zein eremu geografikoak, nahi beste aldiz alda ditzakezu eta. Abisuak nahieran aldez aurretik informatzen zaitugu, garaiz abisatzen dizugu.